eta korrikaz hitz egiteko gurekin dauzkagu Beñat Alzaga, Mai Sanz eta Matxin Soltza-Balbere. Eta 12 minutuetan, korrikaz hitz egingo dugu, eta hasteko konta iguzu, dena prestagoia 2022 urte honetan korrika Irunera iristeko? Dena ja presta daukagu, eta ibilbideak, ordutegiak, hartzaileak, korrika txikiak, gazteak, jaiak, eta, azkenean dena ondo nahiko lotuta daukagu bai. Korrika bat prestatzea ez da lan makala, ez dakit korrika iritsi aurreko aste hauek norakoak diren, lan handia ote dagoen, edo jana dena egina dagoen. Zai, izbakarrea nola esan balko banu, frenetikoa. Bai, esan nola bait, sauler dezazuen, guk gure egunerokoari heldu behar ditugu, eskolak ematen ditugu, goiz, eguerdi, arratzalde, arratxian, eta horrez gainea, batean dute hemen, korrika bezalako ikumen izugarri handia antolatu behar dugu. Beraz, azkeneko hilabetea martxo osoa nolabait esan dezakigu, frenetikoa da, makina bat gauza lotu behar ditugu, gainera urte Irunen erronka handia jarri diogu gure buruari, azken batean nolabait hiru korrika edo nolabait egingo dira Irunen, ez da ez bat, ez bi, hiru dira, eta horrek dakarren guztiarekin, ez? Orduan, lehen Matxinek esan duen bezala, gutxi gora bera dena lotuta dugu, baina era berean xehetasun guztiak falta zaizkigu dena ondo izteko, ez? Orduan, azken egun hauetan, makina bat dei, jendeakin egon, beste batzuekin, azken batean bere pixkat herriarekin egin nahi baitugu, orduan, beti laguntzaileen bila ibiltzen dira, ez? Horixe da, azkenean ekimen garrantzitsua da. Ez dakit noiz hasten diren gutxi gora bera, korrika bat prestatzeko lanak. Egia esan, bat bukatuta berehala hasten dira ja ibilbidearekin eta ondorengoa montatzen. Eta ibilbidea egin ondoren, iristen zaigu ingurura, 4 hilabete bat lehenago ja ibilbidea eta ideiak, helburuak ere bai, korrikako helburuak, eta proposamen kulturalak, eta horren baitan udaletxea edo herri bakoitzaren arabera antolatzen dira ekitaldi desberdinak, eta nik lau bat hilabete esango nuke, lau bost bat hilabete, pixkat neurketak egin, tokiak bilatu, aldaketak egiteko, eta behar badaz, bitxikeria esango dugu, aurtengo ibilbidea, goatzen zarete koronavirus? Bai, nola itxi gintuzten duela 2 urte? Justo itxi berri diseinatu genuen Irungo eta Hondarribiko ibilbidea. 2 urte inbar dugu atzera, pentsatzen bat amagun, hemen aekan, korrika honekin gora eta gera. Baina Matxinek esan duen bezala lan volumen handiena, 4 hilabete pixkat lehenago edo, hasiko litzateke. Denbora luzeko lana eta imaginatzen dut, arte honetekan, korrika batzordearen lana berezeki eskergarria izango dela, ez? Bai, hau bakarrik egiterik ez dago orduan, eta hain zuzen oso polita da, edo ederra da, inguruko jendeak oso jarrera ona duelako korrikarekiko, eta denak eskua gozatzeko prest daudelako, eta gozada da plangintza honetan aritzea ez, horregatik. Primeran, eta zehazki, imaginatzen dut jada mundu guztien joango duela ez, baina despistadoren bat da daukagu, noiz ebarko da korrika Irun? Iruna apirilaren 9-tik 10-erako gau horretan pasako da. Goizeko ordu batak aldera helduko da Hendaiatik Irunera, sartuko da Irunera, Irunen buelta eska bat, Hondarribira, berriro Iruna, eta 3ak aldera jautzeko dugu lekukoa gurutze aldean, Oiartzuarrentzako. Ondo da, eta konta ikustu pixka, zein izango da ibilbide hori? Jorra bat. Zer da, beti bezala, jorra bat izango da, eta pentsatzen dugu giro oso honean burutuko dugula. Eta azken etxaferoa izango da, zeren hemendikan pasa ondoren ja horrengo goizean ja Donostian dago, eta han bukatuko delako. Orduan suposatzen da, hemen hori izango dela. Eta gainera aurreko aste guztien ere izango ditugu korrikaren irudiak eta Euskal Herrian nola dabilen eta hori dena. Eta orduan, pentsatzen dut, motivatuagoak egongo garela hemen, azken txanpa honetan laguntzeko, ez da.
Azken txapa hori izango da, baina horretikan ere ekintzak egongo dira. Konta iguzu, pixka, zeintzuk izango dira, korrikaren horretikan egingo diren ekintza horiek. Leno behiatek aipatu duen bezala, Irunen korrika baten faltan 3 antolatu ditugu. Korrika txikia, gazte korrika, eta korrika nagusia, eta korrikarekin batera egun osoko plangintza bat, ez? Orduan, agian komeni banan, ez? Pixka bat azaltzen ondik norakoak. Korrika txikia apirilaren 7an pasako da, goizeko 10etan, eta ian zuek prestatu duzuek gehiago. Bai, hor kontuan izan, hor lehen hezkuntzako ikasleekin antolatzen dugu, 3. eta 4. lehen hezkuntzako ikasleekin. Hor, okerren ez banago, Irungo ikastetxe guztiek parte hartuko dute. Bai, eta da, goizeko 10etan abiatuko da San Vicente ikastetxetikan. Eta hor, Irungo erdigunetik pasako dira aurrak, leku gauko elkarri emanez, eta gero bukaeran izango dugu Zabaltze plazan jaialdia, ez da? Hoi da, eta gonbidatu berezia, gainera. Bai. Hausten baduko horrelako sorpresatxo bat, kantua egin duen kantaria edo ondarra bikarra dugu, eta prestago ere pixkat guri esku bat botatzera etortzeko eta kantatzea, eta pixkat gaztetxoak ere motibatzeko, eta hor dinamizazio lanetan aritzeko. Eta hori izango da urtengo sorpresatxo bat, zorionez, gure eskualdean izango duguna, ez da gutxi. Bai, hori da, eta hurrengo egunean korrika gaztea, ez da? Hori da, hurrengo egunean korrika gaztea egingo dugu. Hau ere goizean izango da, 10 abiatuko da Mendeluko errotondatik, eta hortika, Zabaltze plazaraino ibilbidetxoa egingo du erdialdetik. Horre proiektu bat egiten ari gara, hainbat eskoletan DBH-ko 3. eta 4. mailako ikasleekin, Eusliderrak izeneko proiektu baten barruan, ez? Eta horre, hizkuntzen gainean hausnarketa eta euskararen gaineko hausnarketa batzuk egin eta gero ikasleei lidergotza, ez? Hortik Euslider ematen diogu proiektu bat osatzeko, eta hortengo haien proiektua gazte korrika izan da. 4 eskolen artean ari dira prestatzen, izan ere ari dira, gu gidari lanetan besterik ez gabiltza. Beraiek ari dira dena egiten, eta prest, gogotsu eta ilusioz. Hau ere hori, ibilbidea izango da Irunen barrena, eta ondoren Zabaltza plazan ekitaldia izango dute, beraiek antolatutako musika eta giroa, eta haien gustukoa eta haientzako. Eta horrela, apirilaren 9 iritsiko gara, apirilaren 9an ere ekintzak egingo dira Irunen bertan, ez da? Bai, apirilaren 9, egun politia izango da hau ere. Egun osoko egitarau bat antolatu dugu, bai, goizean 12etan abiatuko dugu hemen Aldezarretikan. Trikipoteo bat egingo dugu, pixkanaka berotzen jateko, bai. Ondoren bazkari bat egingo dugu ekaten, tiketak gelditzen badira ere, oraindikan Tarrak, Abigorri, Altzola eta hemen Euskaltegian bertan ere baditugu, norbaitek nahi baldin badu. 5etan aur jolasak izango ditugu, ez, txikiek ere jolas dezaten, eta ondoren txokolatada izango dute. Era berean 5etan burrumba elektrotxaranga izango dugu, Urdanibia plazan barrena, hau dena. Eta 8etan ja musikarekin hasiko gara, bai, horre, korrika kulturalak eziztakarekin batera lan eginda, bertso saio musikatu bat antolatuko du, 3 nabarreko bertsolariak izango ditugu, eta ondoren 10etan ja korrika gerturatzen ari dela somatzen hasten garenean, Estepi Selekta, bere saioa egingo du lagunekin gainera, gonbidatuekin, eta hor ja, nik uste dut ja prest egongo garela ja korrika jasotzeko, eta gure korrika jarraitzeko Donostiraino edo. Primeran, ikusten dugu ekintzak ez direla falta, baina zentzu horretan, korrika goizeko ordu txikitan iritsiko denez, ez dakit hori uste alduzuen parte hartzea txikiagoa izango dela, edo nolabiteko eragina izango dute duen. Nik ez dut uste batetik larun bata delako, eta hori gure alde dugu. Eta Makinik esan bezala, ez da txoakidea, baina aurten EITBek jarraipen berezia egingo dio korrikari, aurrek urtearetan ere Ameka telebistak egin dio bezalaxe, eta nolabait pasako ditugu aurreko betzi egunak etengabe korrikan gaineko irudiak iresten,
Eta horrek nire ustez sortuko digu alako zirrara korrika egiteko har hori, eta nik uste dut hor ere bidasoaldeko jendeak erantzun nahiko duela fundamentuz, eta itxura eta irudi ederra eman Donostia iritsi aurretik. Nik uste dute kaleak betetzeko unea proposa dela, kontuan izan da, azken urtetan bizi izan dugun egoera, eta nola ez, azpimarratu dugu, korrika ez zozen badu da, jendea biltzeko gaitasuna, eta ilusioa pizteko ahalmena, ez? Eta nik uste dut, aurten ere inoiz minon agerikoagoa izango da, korrikak duen indar eta batasun hori. Horixe da, 22. korrika da, ez dakit korrika hau AEKarentzat momentu berezi batean iristen alden, edo bereziki korrika egiteko behar hori dagoen. Bueno, nik uste dut, AEKaren helburuen aurrean, Euskal Herria, Euskalduntzea helburua daukala. Eta orduan, helburu honetan lana oraindik amaitu gabe dago. Eta honen aurrean pausoak eman behar dira, eta korrikak beste pauso bat eman behar du, bai erabilera arloan, bai kultura arloan, eta ere bai aldarrikapen arloan. Eta hor badugu Euskararen doakuntzaren inguruko helburu bat, bete gabe, eta nik uste dut urte batzuk badirela hori lantzen ari dela bai AEK eta bai azken finean euskalgintzako sektore zabala. Eta hor izango dugula nolabaiteko inzidentzi berezi bat, eta hori da helburu bat. Orduan nik uste dut azken finean hau ez dela folklore hutsa, baizik eta atzean badagola ere bai halako bizi nahi bat eta halako konexio zuzen bat gure hizkuntzarekin eta gure hizkuntzaren geroarekin, eta horretan jartu nahi dugula denok, ez da. Eta hor pixkat, gogora ekarri, aurtengo leloaren zergatia, hitzekin, ez? Hor badira bi korrika, hemen Santiago Zubian, inoiz igual bildu den instituzio anitzena bildu zena, konpromiso batzuk hartu ziren, gero Albaolan konpromiso batzuk sinatu ziren, eta orain ja korrika eta AEK etorri da esatea, ondo hitz egin dugu, ados gaude, baina ja ekiteko garaia da, eta ekiteko garaia Martinek esan duen bidetik, ez? Doakotasun hortatik, ez baita doainik, gure Euskal Herri luze eta zabal hontan euskara ikaste, eta AEK da bakarra Euskal Herri osoan eragiten duen hortan. Eta korrikak ere, ilusioaz gainera, beti aldarrikatzaile puntu ditu, eta izango du, oraindik Martinek komisionen bezala, zenbait helburu bete gabe daudelako. Primera, basatako guztiarekin gelditzen gara hirukote eta korrikaren esperan geldituko gara, así que mila esker. Zuri.